Eguerdion Euskal Herria eta ongi etorria txorinera. Gaurkoan, Patrik eta biok bi entzaladakin gatoz, horretu gendu zerbait, eta hoxe, entzalada sasoian daude. Eta zein ezai gustaten pasta entzalada bat. Bai. Gaina itxaskia baldin baduzka, hobeto oraindik. Bai, egisa da, nik proteina bezala beti kontserbako gauzak erabiltza ditu da. Baina bitxu, gaur gainera itxaski desberdinak ekarri dituzu eta interesgarrixa izango da. Hau, azkarraldera egitera, ekarri aldituzu muskuiluak, hau, dana konserbetatik hartuta, nahi dituzunak. Nik gure etxian gehien gustatzen zena urdaiazpiko egozia hola laukitxotan botata, baina bestela beste osaiak antzeko izatea. Piperra, hartoak, ipula, oliba batzuk saltzeatzen ibiltzen naiz. Baina, gaur pixkat aldatze aldera, itxaskiak ordine ekarri ditut, hauek egozingo ditu danak, eta gero, pastarekin bat, eta saltza bat ingo dugu, eta horrekin dana batu, eta maira goxo-goxo jatera. Nola prestatuko entzalada hau? Ointxe kontatuko izu. Lapiko bat urez bete, gatza bota, eta irakiten hasten denean, pasta egozi bertan. Atera eta gorde geroko. Muskuiluak egozingo ditugu lurrunetan, atera eta gorde. Txirlak ur berdinean egozi, atera eta gorde. Ur hori iragazi eta ur horretan otarrainskak egoziko ditugu aurrena eta gero txipiroiak moztuta. Horretana ataleta moztu eta gorde. Ensaladako osagai guztiak batu ingo ditugu eta honi, horako mahonesa botako dugu gorringoekin, olibarekin, ziapearekin, tomate kontzentratuarekin eta antxoekin egindakoa. Dena ondo nahasi eta jatera. Orduan, bokaeran, maionesa harin bat egingo diogu, ni aukeran beti ensalada pasta eskatzen duanean jatetxe batean, beti ez dut. Alda, alinatuta daukazue maionesarekin, hor saltza la rosa eta izate dute batzuk eta ez, garbia daukagu, niri garbia, ez bote ingo saltzarik. Nik gero botako dut. Oliba ospina eta hori. Baina, gaur pixkat aldatzearen eta bakian ez, jenteari maionesakin dolan, nahiko lan lodi aldera gustatzen zaionez. Bai. Olako bat ingo du, baina, zeapea, tomate kontzentra, piperrotza, ez da izango maionesa normal bat, Orduan, pasta egozteko, beti, hor teoriak, ostelaritzan esaten du, 100 gramo bakoitzeko, pasta bakoitzeko, litro bat ur, eta litroko 10 gramo gatz. Omen zan, teoria, orain digo goratzen da, baina, hemen, azkenean, ur asko, gatza ere desentez, gero zurgatzen du, eta garrantzitsua, irakiten hasten denean bota pasta, eta beti hasieran 2 buelta eman. Bestela gero, makarroiak eta olakoak gero itxatzitzak geratzen dira, eta gero baino izain behin mugitu inbarra, baina oso garrantzitsua bota eta segituan 2 buelta ematea egurrezko koiara batekin. Ez itxasteko. Garrantzitsua bai, olixorik ez botatzea. Mituak esaten da, olixoa botatzen batzazu apurtxo bat, gero ez dala itxatxiko, hainbeste, baina, Gainean geratzen da, ez dauka zentzu askorik horrek esaten du batzuk, gero, ez da izo, apar hori bitze hori botatzen duela, olioa botatzen bazu bitze hori ez duela botatzen, ez diola gainezka ez digula egingo. Baina jendeak itxabitzen da, ez itxasteko. Baina ez dauka zentzurik gainean geratzen da. Hori da. Gainean geratzen da, eta gero iragazten dozunean, olio horretatik pasako da, baina olioa juten da lehenengo teorian, goian geratzen dana. Orduan, olioa aukeran erabili behar duzu, gero bota jozu. Ez dakite, oliba holan ez dago botatzeko moduan, ez, Patrik? Bitxu, oitxe, gogoratu naz, maionesa entzalan duzula da entzalada pastakin. Ni, gaztian nintzenean, universidadera joan nintzenean Bilbora, joan nintzen monja residentzia batera bizitzera. Orduan, monjakin da bizi ginen, eta eurak itxen zozkuen jana dixa. Eta nire etxian pasta entzalada, beti izan zen, letxuga, tomatia, barazkixak, gero pasta, egaluzia eta holan zuk esatu duzuna, olixua, ospina eta gatza. Eta letxuga egin baita, Bai, fin moztuta. Espian, oinarria. Ez, holan Juliana erara. Eta erotan anaztuta, ero oinarrian. Atzo edibiak zuken zinun bezala holan fin moztuta, hori. Eta monjak, etxen zabiena da, honek pasta egozi, gero saltza la rosa, zuk esan duzuna, eta gero saltzen da holan indio jarra edo urdaiazpiko egozia holako karratu bate... Bai, nik esatzen duena arategian lodi mozteko. Hori da, eurak erosten zabien holako trontxo bat, eta hori itxen zabien holan laukitan moztu, izaten zen ura, olibak eta tomate apur bat. Orduan, horrek ez daukan entzaladako esebez, bakarrik tomate apurtxo bat. Tomatiak, holan esaten zuten, kaixo, hemen nago. Hori zuentzako atatzen zutena, beraiena berdina zen? Berdina jaten zuten, ero? Nahiko loditxua zen, bai, eta entzalada pasta hori baukat buruan beti holan itxatxita, bai. Arrakasta,
aukiten zaben, niri eskaten asko gustatzen, baina arrakasta aukiten zaben. Muskuiluak eta itxaskiak eta oin egosteko ur pixka bat hemen, hau da, tipuleta baten atzekaldia, ero olako asenario xerra batzuk, ero kipula xerra batzuk, ero zerbait, zapori izateko, eta honek hori, hemen irakiten azten danean, botako ditugu muskuila bertara, tapa jarri, gero bitxaderakin atara, eta ur berdinean txirlak ere hemen ingo ditu hartu, eta egosi. Eta hauek ez ditu garbitu, kontua nik txirlak, bueno, batzuk garbi daude, bai, bestatzuk zikinak uste dituzue, izan behar bada, gero jamar dituzula tomatearekin da, oskolarekin da, bai, garbitu behar da, lan hartu behar da, baina gero, berez nik, hemen aragia bakarrik erabili behar duenez, ez dauka zentzurik ibiltzea hor, garbitzen kriston lana, laban bat izorratzen horretako, ez? Ez dut oskola esertako erabiliko gero. Hori da. Eta gero, bueno, pasta egosteko badauz modu desberdinak, gau da klasikoa, ura, gatza eta punto pelota, esaten da bezala, baina gero badauz beste batzuk, adibidez, laban egostekoa. Ez da laban egosten dugula, hau da, ura da laban sartu. Da, egosketa normala itxia, baina pasta batek eskatzen badutzu 10 minutuko egosketa, zuke motia 8, hau da, purtxo bat gogortxu ustia, eta gero saltza baten edo labian bukatzia. Hori gauza bada, ez da egosketa laban itxen dozula, baina, bueno, hor dau. Gero, bebai egongo zen potajietan eta egostia. Bada hau plater bat oso tipikoa dana Italian, pasta efagioli deitzen dana, hau da, pasta eta babarrunak, eta da, holako babarrun sopa bat, eta pasta bertan egosten da. Hau da, zerbitzatu baino lehenago, 10 minutu lehenago botatzen dako pasta, eta hola zerbitzatzen da. Hemen indugu baita, italiarra beste barazkiena, minestronea. Minestronean ere, azkenean bertan egosten dozu. Bueno, gure fideo sopa. Ero, gure fideo sopa, hori da. Hori da. Eta gero beste bat nik ezagutzen dutena, izango zala esnetan. Hau da, badago estatu batuetan holan oso errezeta tipikoa mac and cheese. Bai, hau asko bai nik ikusi ditut, esnetan egosten da biela. Nik ez dut etxian probau, aitortuko zut. Gu mac and cheese hemen ingen nuen eta... Ez nego sokixakin. Bai, da, txorieneko historiako errezeta txarrena. Eske nik ikusi itxudan errezetak behintzat, ez da ez negozokiakin da, esne normalak. Baina kontua da, nik utze egin nuen, ze berez errezetan jartzen zuen, zan, hola, Nueva Yorkeko errezetan liburu bat. Eta jartzen zuen, gazta pila bat. Esageratu esan da niz, noradoa gazta guztionekin. Baina bai, behar zuen, gazta guzti hori borrokatzeko ez negozokiakin. Bai, eta gero ikusi oso testuria. Horren, estatu batuetako bidixuak eta ikuste dituzunean, horrek makantziz die, gauzat, txakolan lodixa. Hori bai dela aldiente. Horzatzen dezu holan sardezka da, kronk, gehatu itxenda, ez da erortzen hori da. Bai, behitxu, zuk esaten bozu, hori dela, txorieneko historiako erreztarik txarrena, nik, datorren urtean, ekarriko zut errezta bat, ona makantzizena. Benetakoa? Bai. Ez gara da mutuko? Ez negozokixana. Osa, bueno, purtxo bat, alde, desberdina, baina benetan goxua. Osa, makarroiak eta gazta izango du bakarri, mac and cheese. Gehiago ez. Hori da. Apurtxo bat, estatu batuen nolan aldera, baina ez dut ingo ez negozokixekin. Eta gero, interneten irakurri dut, beste egosketa modu bat, bitxia, ez dutena probau, eta da, lapiko baten, ura jartia, irakiten, gatza, pasta botatia, tapa iztia, eta sua itzaltzea. Osa, bere beruan, egostia hor bero hortan. Hori da, horre ditzen jako egosketa pasiboa. Eta orduan, ura, berua hor mantentzen da, etapa jartzen dozu azkenean, eta fabrikatzailean denbora errespetatzen bozu, esaten daue, pasta atara egiten dela. 80 gradutako lan temperatura baten geratzen da, eta, hori ondo dau, nahi du esan, kanpinera ere juten bagara, bombonarekin eta gaza hor beti biltzen da garela neurtzen da hori, alde hortatik ondo iruditzen ez? Edo, olako bat aukitzen badugu, ura irakitekoa. Hori da, hotelera juten zait eta pasta jan nahi duzu, Hori da. Olixuan atzian dauka, hau, infusioak itxeko eta ura irakiten dauen ketel deitzen da, hau. Eta bai, olako bat aukitzen bozu, ez? Bai. Ondo. Hori, bitxipei, janintzen hotel batera. Bai. Eta han kartelak zauzen, bakarrik ura. Ura berotzeko. Bai. Ez dakit ze jendiak sartuko zarenan, ez dakit txokolate berua txurruekin jateko, edo oi asko zaldez, baina argi eta garbi jartzen zauen, mesedez, bakarrik ura sartu. Hori nik hemen, aipatu izan dut, Euskal Selezioko mendiko korrekalaria, nortzu izan ziren. Ander Iñarra ere uste tortartean zegoela, barkatu Ander. Eta hau egin hotel batea ez da inun izan zen. Polonian urruti ez da inun izan zen, eta karo,
pasta faldu behar zutela, eta nun janez, nahin zuten, pasta erosi, hori hartu, eta lorontzi bat erosi zuten, olako dena euro baterako olako toki batean, lorontzi bat zulorik ez zeukana, eta han bota pasta, gero urberoa bota, tapa jarri, eta bi aldiz ero urberoa bota zietela, eta zen, gero tomatea bota genion, atun pixa bat latakua, eta ona zegoen. Ona zegoen, jangarri zegoen, bueno, tomate marka batzuekin egin izan. Bueno, hemen ikusi zuen, muskuiluak atera ditut ona, eta oin ingo dudana da, txirlakin berdina, ur berdinean utzi ditut irekitzen, eta hauek ere atarako ditugu, eta gero egin behar duguna da, haragi guzti hau atera, eta iragazingo dut hemen ura. Eta ur honetan, azkenean, kontzentratua dana, otarrainskak zurituta dauzkat, hor egosiko ditut, eta otarrainskak izango da hoxe, irakiten hazen danetik, 30 segundu besterik ez, eta gero hor, gure txipiroiak ere bertan egosiko ditugu, baita ur horretan. Geratzen bazait ur pixka bat, maionesari, gure maionesa berezi honi, saltza honi, botako dio baita, urrauz izango da azkenean, bueno, itxaskien zapore konzentratu guztia hemen izango. Orduan, iragazi, eta hemen gurra erabiliko dut, orain, otarrainskak egozteko, eta jarraitu du, mentxe, eta esanako, aulatakoekin, askarra bengo zen dute. Hori bai, eta zuk zigor, entzala dau, bai? Prauko zinon itxaski berri batekin, asizida deitzen dana, asizidia. Ezagutzen dozu asizidia. Ikusi dut, eta zen nahi zuzati, aukeran, betiko klasikoak ondo joaten badira, zetako hasiko gara, bain, froga arraroak egiten, Patri. Bueno, gehiago bizitzeko. Baina ni 1 urte biziko naiz. Eta askoz gehiago, ez, nire aldamenekoak esango dute, nahikoa, kaparra batia, segi hemendik, apua. Bueno, Japonen, omen dau asizidia deitzen da, berez, itxaski bada. Naiz, eta holan begibistan zuk ikusten badozu, ematen dau alga bat, berez, bizitza dauka. Da, koralak eta bezala, orduan, ematen dau arrixa dela edo landare badala, baina itxaski bada. Eta Japonen asko jaten dituzte, entxaladetan eta horregatxik esaten da, berak dituen propietateagatik, Japonen, bizi itxaropena luziagoa dela. Ze, ez dakit asko esatia dan, hor zehaztu daue, ikerketa batzuk, eta japoniarrek daukie plasmalogeno maila munduan geixenek. Eta orduan, ondorioztatu daue, hori dala bizita geixau emoten datzien propietatea. Eta alga honek, ero honek badauka hori, ez? Alga horre dauka pila bat. Ja. Hori da. Eta zuk uste hori egia bazan dagoeneko ezirela ebiliko plasma jaun hori piluletan saltzen eta alga hori mundu guztian, ez da, igual izango da ziur, da ez da. Baina hori, agertu zen, gizon bandik notizitan ikusi nabeen, gizon batek ikertu zitxula, bizitxaropena luzatzen zotzun, gauza danak. Hau da, loiten zauen egunean, imaginau, beratzi ordu. Gero jaten zauen gozaltzeko alga hau eta gero pilula hau da, gero ez dakize. Nun bizi zan, gero, izango da, ez? Bizi zanen inguruan, airearen kalitatea, ez dakit, Eta errespetatzen zituen horre danak, bai. Gero zuk ikusten zinon, joselako bizitza, ez? Ezkenean, gauza horrek Japonian naturalki ematen die. Hemen Euskal Herrian bai, bizitxaropena nahiko luzia da. Gure amamak eta aitzek, denbora luzez bizi die eta bizi izan die, ez? Orduan, eurak ez da bilako pentsa edo, ez da bilako ezebezein hori irabazteko. Bizitza lasaia izan, eta nik uste dut horrek itzen dagoela geixau. Ez dakit, bai, gauza asko, askotan entzute duzu. Ez dakit hor, 110 urte bizi da, eta egunero ardokopo bat eraten zuen. Ez dakit hor, egunero oholki bajaten zuen, esate bat, nahi dut esan. Baina ez dira da horiek adibide, ez? Orduan, izango zen, pertsona horrek, seguru, nahiz eta bizigarro egunero agian, danalako gatik, hombre, bakigu gauzatzuk,
txarra diela. Dana gaina beti hori erabiltzen dute justifikatzeko. Baina pertsona hau hiltzan da egunero patxarrai ematen zion. Baina adibidez, egisa da alkolakin, badauela gauza bat oso erromantizatuta dauela, eta beti esaten da, ez? Bueno, ardoko patxo bat egunero ez da txarra, ze beti erromantizatzen da, hori osasunakin, edo bihotzan dako nadala, baina hori gezurra da. Osa, hori ondorioztatu zen, marketing kanpaina bat dela, edo ardo mundutik bideratutako mezu bat dela. Eta naiz, eta gure amamak, betu nire amama Juanitak adibidez, 83 urte dauzka, eta egunero hartzen da bere ardoko patxua, hori ez da enjotzana 83 urtera arte bizitzia. Ez, zientifikoki ez da hori erakusteri. Beraz gauza kakotxen artean eta Japonen asizira hau ziur oso ona izango dela eta osasuntxua, baina, zalantzan jartzen dugu hemendik hori dela sekretu bakarra. Faktore asko izango dira. Hori da, multifaktoriala esaten dana. Genetikak, zer ikusi izango du, dana, elikadurak, estresak... Eta gero hemen, Julenek, gidoian, jartzozta galdera bat. Aldo zue zuek gai, erantzun, txoriena bildua, eitb.eusera. Bizi, zena isau dozue? Betirako bizi, baina bakarrik gelditu, edo jende zinguratuta, eta gazte hil. Vale, zer da gazte, zer da... Ez que, horre galdera, berak, eta berai bota berri gu galdera, berak. Berak ez da hit. Betirako da bakarrik, edo gazte, eta, hombre, betirako bakarrik... Beti tartian dago, ez? Jende artian, da posi bizi, da, zuk maitxe izuzun jendireño, da, ez gazte, ez betirako, bez? Ez gara izan nahi hori. Nila nahiz izango, ez? 27 urteren nola zan. Multxo hori erori, ez? Rockeko zemate artista daude hor. Horretarako, abeslari izan bizara edo gitarrista. Bai? Musika mundan da, 27 urtia guk atzian ditugu. Bai, ordan ez. Eta gero 33 urte. Hori esaten, kristoren adin hori pasatu zu orduan jau urte pila pasako za, ero 30 piku zema zan, kristoren. 33 urtekin. 33 urtekin, bai, hori bezatzen. Kriston adina. Bai, 33. Horre be pasatu ditu, orduan go, 100 urte arte. Alga hori janda 100 urte. Nire lagun batek dauka teoria, zu 30ekin. Ia baldin badauko zu, ez zara buruzoika detuko inuzia. Ani, bueno. Ez esateizu nik, ez duela balio. Bueno, pasta egozita, berez, ez da ostu behar, italiar bat ikusten bagaitu, akatuko ginduen ostutzeagatik, bere ez dute, ensalada nin barba duzu, utzi zazu minutu bat gutxiago egin eta ero atera, eta utzi bera bakarrik ostutzen. Baina, bueno... Hemen ez dauko italiarrik, hau? Erotuz gara egingo. Eta, bueno, hemen ja, otarrenskak egozita, muskuioak eta gure txirlak egozita. Oin hemen, txipiroia, 2 minutu irakiten azten dati, 2 minutu utziko du, eta listo. Eta hemen, bueno, gero, gainean botako diguna piperra, hemen luzokerrak, eta hori prest daukaren, oliba beltzak, ja, ezurrak enduta. Bueno, saltza egiten, naiz, dauka histerian dirik, egin modu da esan agorako mahonez antzeko bat. Artua bebai bota betzazu? Bai, ni oso harto salea. Gure etxean oso arte, gure etxean ensaladak beti dara martoa. Eta txikiei gustatzen zaie pilo bat hartoa. Iri, bapes. Koiarak adaka jango gendun. Eta igual nahi xabitxut maazpasak hartoa baino. Bai, zera. Zangotzut. Bai? Bai, benetan. Gu hartoa. Ni lehen egin nuen oso ensalada, baina benta, koloreak ezin oso politak. Baina zan, pikillo piperrakin, berakatzakin txikituta, eta gero, aldan beste aldoan hartoa. Kataluniako banderia. Kataluniako, bueno, sí, bai. Eta hori gure, ni pila gustatzen zitzaidan, eta hartoa, gure txian, ensaladai, berdin da, letxuga, tomatea, aguakatea, eta hartoa. Tomatea, aguakatea, eta hartoa. Hartoa, arroz entsaladai, pasta entsaladai. Beti bi entsalada itxe itxugu, zedeniz oso harto salia da, dani bape. Eta gaina hartopotuak saltza itxuzte, tamaino normalekuak, eta gero batzu dauz, holan mehiak diena, raziokoak, holan txikitsuak. Eta, karo, denizeko horrek erazte itxuze, beretako bakarrik. Osa, etxien hon egiten zu, holan ezberdinak, menu... Entsaladan lako, bai, ez, entsalada itzen dugu bat osua, bai. Gero, berak hartzen dugu bere partia, da bere partian bakarrik botatzen eta... Eta zuk hartu alde bat harrapatuko bazen hon,
Zer, holan, puztu ingo zinateke... Ez kendu iten dut, eta ez da SB pasaten, baina egisa da hartua, ezin dela hain errez baztertu, ze ale pila bat dauz, holako poto baten. Zigorren aldia, Zuke, hemendik ezekutu ezer, Gero nahi zingo zudana baina. Bai. Baina, ez jale SB pasauko lasai, txorienen... Prau ditut gauza txarra bak, be? Ogitartekoa txokolati eta txoixuakin... Biteli izan dezagun, eguna, lasai. Gaur lasai. 3 arrautzak orringo. Hemen oin botako diogu honi. Ziapea. Piperrautz mina pixka bat. Gero, tomate kontzentratua. Eta antxoak. Zelako goxua. Eta honekin, gero, olioaren erdia botako diogu. 250 bar ditu gutxi gora era. Olioaren erdia botako diogu. Eta gero, boixe, birrintzen hasiko da, eta beste erdia gero botako diogu. Hau dagoeneko, itzalde egingo dut. Bai? Eta gure itxaskien, itxaski guztiak prestauta. Eta hemengo ur pixkat ere botako diot honien, izan dezan honan, orain dizapore gehiago. Bakizue txorienen noizbenka gustatzen jakula gogora ekartzia, esanguratsuak izan dien pertsonak sukaldaritza munduan. Beraz, gaur komentako zotolan emakume batzuk, garrantzitsuak izan dienak. Eugene Brasier, uste dut holan pronuntziatzen dela, emakume frantzesi izan zen, 1885an jaiota, eta izan zen lehengo emakumea Michelin izar bat irabazten. Hau gizitzun 2 jatetxo lan sukadaritza tradizionala itzen zabienak, eta lortu izan zitzun 6 Michelin izar. Beraz, emakume garrantzitsua gara hartan, eta gaur egun bai, bada holan. Gero dau, Marie Bourgeois, haue frantzesa, eta berak prian zabaldu zauen jatetxe bat senarrakin, eta izan zilenak 3 Michelin izar irabazten. Hori da. Gainera, gero irabazi zauen ospea hundixe zaukan beste premixo bat, zala Club de Zeni, zaben olako sukaldaritza klub bat oso fina sana, eta eurei eman sortzen zarixa. Eta garai baten, bazan Michelin izarra baino, prestigio gehiago zaukan. Eta gero, Euskal Herrira honan etorriz, daukau Nicolasa Pradera. Berak, eman zauen, Donostin egin zauen lan, olako, zerbitzu moduen sukaldaritza munduan, eta gero eskondu zan sukaldari oso on batekin, eta bisok batera Donostin zabaldu zauen Casa Nicolasa. Eta bertan, oso ospetsua egin zan, garai baten Donostira etorten zan, burguesia, monarkia eta la creme de la creme esaten dana, eta bertan Gregorio Marañon medikuak, emoten zauen holan, zan bere jatitxe gustokuena Donostikoa. Eta beraz, gero, Gerra Zibilan ostian, Nicolasa eta bere alabia joan ziren Madrilera, han zabaldu zauen beste jatetxe bat, La Nicolasa, baina benetan ezaguna egin jaz, berak liburu bat idatzi zauen, La Cocina de Nicolasa, eta liburu horren itzaurria Gregorio Marañonek idatzi zauen. Zera, hori ez da holan. Zuk daukotzuen bene da? Ene? La Cocina de Nicolasa, 1946... Ostras, baina da, lehengo edizioa gainera. Prólogo de don Gregorio Marañón. Arrazoia zeneukan, Biteli. Pentsau. Ke pasada. Hau, zuk erosi zinon, gaztia zinenean. Hori, haitxana da. Haitxana zan, hori niria. Bueno, ama ikusten hongo da. Bueltatuko, te ama. 54 urtekoa. Mira hori da 54. Berrota zikua da. 46koa, baina hemen sinatzen da 1954. Jugo de carne para enfermos, hau da, gaixoentzako gixatua. Aitu, apunta, Alberto. Esaten dau, 500 gramo aragi, garbia, potolorik gabe, eta gero txitxirioak gatza, eta xerezardo kopatxo on bat. Beito! Hori 6 orduz kozinatu, eta mano de santo jartzen da hemen. Beraz, gaixori bazauze, hemen jarriko dut. Eta Gregorio Marañon tartean badao, zerbait are bazekien, orduan... Hor. Txak, geldiot. Bueno, horteko, legunean jakinuen ez hitz egin behar genuen, esan, betu Nicolasa nik horretxian badaukat nonbait, eta horre aurkitu. Horrek urria balixo dau. Horre urria ez da, baina diru pila bat, bai. Gero, erakutziko zut, lehenko gonean bidalizuzten bidixo bat, horrek VHS-iak eta bidixoak, ukitzen badituzu,
igual, aberatxa zela eta ez dakizu. Ze hori badauz, VHS-iak, adibidez, Disney pelikulenak eta, garesti saltzen diela hori bigarren eskuko merkatuan. Berez, ez dakite, igual, hor kutxan bat zabaldu bida zure haman trasteruan, da ikusi zen badiru daukotzu. Ni bate hon bat ez daikego, da, hori, holako pelikula, nahi dut esan, esan da, hauek sakon horietako bat, Rambo bi, holako bat, oso sakona bai. Bai, holako bat, agian izango da, bueno, ez holako nik nahi esan ikusten. Baina, gure txien uste, ez daukat batez. Ez, keba. Nik CD, orain ni badaukat hau CD-etan sana, hori DVD-ak. DVD-ak zian, hori bai. Baina, bestela, esan duzu. Egon zan beste asmakizun bat horrek etzauen arrakasta askorik izan, eta izaten zen DVD-ak, baina txikitsu hauako lan. Ez dakizela ditzen ziren, gogoratzen zaria? Ez dakit, nik hori izan izan, holakorik. Bai, egon zan, ez dakit. 6 hilabete edo. Bai. Hauek superrotxo garaikua dira, honei ze jakingo dute horrena. Halako gauza gutxi. Bueno, Patri, utziazu, hemen, muskuioa garbitu behar ditut hartu, muskuioei haragi atarako diotenei, oso handiak ikusten baditu, erditxi moztuko ditu hauek, handia direnak erditxi moztu, eta gero txirlak atarako ditu. Eta gero izango da, dana guren sala batu, eta ondu, horrin dugun, maionesa berezi horrekin. Eta jazta, gero daztatzea. Ensaladari bota beharreko osai guztia prest dauzkagu, eta on ja, dana hemen botatzen jutea besterik ez dago. Hartua azkenean nahi gabe ez egin nola, irekin zeirat danean, eta izze pasadan. Eta izze pasadan, benetan, ez dut ulertzen, Patrizia. Ze pena. Bai, benetan, oso triste. Nik uste dutzut. Eta, hemen zue botaldi zuen nahi duzuen, batzuk sagarra ero fruta ere botatzen diote, anana ere botatzen diote, hor zuek ikusi. Hemen dauzkagu denak ja gure itxaskiak ere garbiluta eta satituta. Ni pastan zaladan gustatzen jat, mozzarellak satzeit uste holan txikitxotan, bolatxo txikitxotan. Bai. Horre gustatzen jat. Ni pastan zaladan. Bakoitzak nahi duena botatzea. Luzokerrak, honek olako punto bisi bat, olibak, alezeri gustatzen zaizkionak, honek beltzak ezurrekin etortzen dienak eta kendu inbar dienak, baina egia esan oso daude. Bai, lanak merezi dau. Bai, lanak merezi dau. Eta, hor, gero bota dio dan, azkenean, maionesari bota diot ura, lehen erabilitako itxaski guztiak egosteko erabilitako ura. Nik neu hau, egingo nukena da, holan, gatz pixkatekin. Gero, oliba txorrotatekin. Eta ospin pixkatekin, limoiarekin, horrela nasi, eta horrela zerbitzatu. Eta gero, saltza hau, aldamenian norbaiten nahi badu, bota ero ez. Baina berez nik gomendatzen dut horrela egitea. Eta gero ja, hau kentzea gero ezinezkoa da. Gainean botatzea, bai, hor posiblea. Orduan, horrela garbi usten duzu, nahi duenantzat garbi jan, eta bestela, bestei, hor dauko saltzera batean aldamenian, eta pasta, ensalada pastaiteko pasta niri hau bak zaiti gustatzen, ze honek, bitartean hor, harto aldeak eta barruan geratzen dira, eta orduan... Egisa da behituko pixa ingotzu zen, nik beti horrek laso forma daukenak. Aukera nire honek benetan pila guzti. Guk ingo duena behitu, Patri, esan dako, ingo dut pixkat atarako dut hemen, gero, jarriko digu gainean, gure saltza hau. Hartu geixa hau igual, Bai, saiatzen nahi, baina gehiago ezin dut, Baina, Deniz, hau zuretzako. Gero, behitu, umek egiten dute, maionesakin dana estali. Hori da gisa. Hartu, botako dugu lan pixkat, gero naziko dugu. Eta honekin listo ongo zen gure pasta eta itxaski entzalada. Oin, sardezka, mesedez. Nasi ondo. Ana nasi. Men tipikoa, ez saltza larrosa bat. Bai, tipikoa ez? Oso, klasiko handi bat. Eta arroz entzaladan be bai, nik ikusi izan da. Bai. Garai batean, zenbat egin esan dago. Gaur egun ja. Eto modan. Egisa, maionesak daukola puntu bat oso goxua. Pasta be bai, itxaski be bai, oso goxua dago. Niko txingotzut? Bota. Entzalada bat? Bai. Lekakin. Itxaski xokin be bai, baina lekak. Bikain.
Eta lehenengo entsalada izan pastana, nik hidrato bezala patatak aukeratu ditut, eta zuria azkarra izan bada, nire azkarra ba. A ber, bueno, eskenean, gauzak ekarra ditu dako, etxetik egositxe. Bikain. Egosi bituten bakarrak, ganboia die, edo tarrenxak. Beraz, ontsi kontako zuzelan. Otanaskak 3 minutuan egosi, zuritxu eta satitu. Piperrak, tipuleta eta tomatia nahasi, olixoakin ospinakin eta gatzakin. Gero oinarrixan lekak eta patatak jarriko ditugu, otanaskak gainean eta ospin olixoakin zerbitzako. Bez, hemen ura irekiten ja baukau, botako ditugu itxaski batzuk, gatzakin. Aztu baino da hori, hau 3 minutu. Gero dana ekarri dut behitxu moztuta. Hor, patatak horrela ikusita, bakuse goratzen dian. Zer? Patata asko zuritzen dien tokietan, badago patata zuritzeko gailu bat. Dala, olako garbi gailua moduan, lavadora, etxekua betikua, baina goitik sartzen dienak erropa. Enak isen olako gauzai basagola. Eta hormak dana dira lija. Eta azpian dauka, beste gauza, bueltak emate dituela, eta lija da. Hora, zu botatzen dituzu gara patatak, eta martxan azena, patatak azten dira, golpe kapanetan kontra, pin-pon-pun, eskina guztietan, eta txorro batek ura botatzen dira. Kau, ze gertatzen da? Hor, begira egon behar zara, ze patatak, usten badituzu, gehiegi, deskuidatzen za, juten za zerbait gehiagia, holako patatak sartzen dituzu, eta horrelakoak ateratzen dira. Gaina, borobil-borobilak, horrela ateratzen dira. Igual hori ingo dago horrein. Txikiagoak erabiliko dituzte, baina forma hori da, eta daude zurituta horrekin, horrela, katxarro horrekin. Eta ordan adi egon behar da, eta ja erdi zurituta daudenean gelditu, eta gero azkenean bukatu begiak eta holako iskinak eta norberak laban batekin, ero zuritu. Baina egia da, hori, gazten zinen beste zerbait egiten, da, ostra, patata, juten zinen da. Ontsi baduz olako gauzak, baina niramak beti, holan mehatxu bezala, esaten duzukun, jatetxera bidera igotzut, patatak zuritzera. Hementxe, zigor bakratu, ospinoli bat, bakarrik, badana laukitxotan, nik tomatia, piper berdia, gorrixa, eta tipuleta. Gero, horixo eta ospin, ez dauka gauza hondirik. Bikain. Hor, basan oso ikua gu kosteleitza lanian hasi ginean, 16-17 urtekin da horrela, jatetxe guztietan egoten zen, gaztetxoren bat, 14 urtekoa erolan, zuela ikasi nahi, eta gurasoak esaten zuten. Ez duzu ikasi nahi? Oso ondo, lanera. Eta agian, jatetxe, herriko jatetxeko ere ezagutzen zuten, da, venga, lanera. Eta horiei, tokatzen zitzaien, hori, patatak zuritzea, kipulak, goizian lehenengo gauzein bazutena da, patatak eta kipulak zuritu. Eta gero, ja, pixkanaka, joaten zen, erakusten beraiek gauzak, baina, kroketak ero fritoak egoten ziren, horrek irin egin da zeuden, eure bakarrik mazitutena da, irinetik, arrautzatik eta oibirrin dute pasa. Gero, horrelako gauzatxoak eta pixkanaka, gaur maionesa ikasiko zu egiten. Gero, ja, bexamela egiten ikasiko zu, eta ja, kroketak eta holan, jendea pixkanaka ikasten juten zen, eta, sukaldari bilakatu arte, baina nik ezagutu ditut horrelakoa, dozena bat gutxienez, 14 urteko gaztetxoak, eta zuziten duzu hemen, gustatzen zari sukaldia? Ez, baina, haitxak esaztan. Haitxak bihartu ozta? Segi horra. Eta nik, ez duzula ikasi nahi, eta lan hemen ondo iruditzen zait, baina gustuko izatea, ze bestela, asteburu guztietan lan daukazu, eta... Ja, baina, montatzen nahi, gaina diru ematen diate, fenomeno. Gutxinaka gero jaten da jendia bebai holan maitxasuna hartzen. Igual hasieran eskatzoin beste gustatzen, baina... Aitor uste dut deitzen zala, eta hau nik ezagutu nuen Martinenera lehenengo aldiz joan nintzenean, eta ja joan nintzenean bigarren aldiz eroia talde buru zegoen. Orduan, handik 3 urtetara ero, gero bisita ematen ero, eta han jarraitzen zuen, eta talde buru, Lasartekoa, Aitor, ez da girizena bera, Lasarteko gazte bat zen, eta hori izan zen hori, hasi zen Holanda. Bentxe, holan, entzalada, lekaliak sartzeko bai, aukera ona izaten da. Nire honek bainak edo lekak gustatzen gat, fin-finak. Batzuk, gozitxakoak eta etorten dienak, saltzeit justolan potolo-potoloak horrek esat, bape gustatzen. Bakit, serra finetan saltzen dituztenak horiek? Bai, horrek esat bape gustatzen. Honek, enjosku dei, beraz, hau, pasako dugu ontxe, gero, zuritzeko eta errexago egoteko. Urotzetara, eta ontxe... Zuritxu, oso. Ontxe zuritxuko ditugu, eta bitartian patatak, saltzeituzte horrek... Bai, potoan, horren. Etxien egozitxakua, hau, askaraldera esan dugu, errezetia motza zan, eta hori, kontxerbak inin dugula, baina bestela, patata eta leka egoztia etxia.
Azkenean kontserba hauek ez dira beti hemen egun gara hitz egiten, egun hauetan, ero hauek ultraprozesatuak, ez, hau azkenean, lekak, ero patatak, ero horrela egositakoak, horrek bakarri daukatena da, egosketa bat, eta ero konserban saltzen dira, orduan horrek, nik ultraprozesatuen artean enuke sartuko, bai prozesatua, ze hor, badaukatela, baina, errestu indigute, eta noizean baino loko gauzak etxean eukitea, ondo da, azkenean, betu legune lagun batekin hitz egiten, berak, barazkiak garbitz oin saltzen dituzte. Horrelako letxua eta garbitzeko eta horrelako likido batzuk, zeinek somorrotxoak eta hiltzen dituzten da. Nik ez dut uste horrelakorik erabili behar denik. Nik uste dut ur txorrotaren azpian letxuga, ero kuiatxoa tomateak eta horre ur txorrotaren azpian ondo igurtzi hori bai, ondo igurtzi, fruta eta hori ikasi oitu inbargara udareak, sagarrak eta gereziak, marrubiak eta horrek garbitzen uretatik pasatzen dena, etxekua izan da ere, nahiz eta etxekua izan, beti hautzata izaten dute, orduan uretatik pixka pasatzea kalterik ez dioten. Baina gero hori, holako zentroa handietan, ero inberrizaten eskoletan da guri derriko azten ziduten, lixiba pixka bat botatzen hori bete dana urarekin, eta gero hor lixiba pixka botatzen oso gutxi, ero ospin pixka bat, hori etxerako nik nuke gomendatuko. Urra azpiti pasa, laranjak eta bananak eta horrek ez, horre berdin da, baina beste danak ur txorrotan azpian jarri, garbitu, eta hoxe, lur pixkat kendu, eta beste erositakoa dendetan da hori, beti produkturen botatzen diotelako, orduan, ohitura txarreztak garbitzea. Laranjak bai, eta limoiak bai, azala erabili behar badu bizkotxo bat eroiteko. Hau da, birrindu behar badu. Hoiek bai, ze hoiek gaina argizaria botatzen diete. Brillo sola irrizateko argizaria dokate, eta zen nahi zuzaten, nik argizaria jateko gogo handirik ez dokat. Etxu hau, akurtxo bat, txartu hau beraz, hau ez du jarriko. Utzia zue, zuritzen, eta entzaladia bukatuta daukau, oinarrixan jarri txugulekak, gero patata egosixak, gero ingo ditxuguna da, honek otarrainxkak zatitu, gainetik jarri, ospinoli bat, eta jazta, listo. Eta gaur, proteina edurri bezala, otarrainxka batzuk. Egositxa bere puntuan, eta horaxe, zigor. Nik gaur, jente askok hori oin entzuten da, gero eta sukalde txikiagoak, lehen etxeetan, sukaldean inguruan izaten zen dana, eta sukaldeak handiak izaten zian. Eta gaur egun, egia da, gero eta txikiagoak, eta horretarako ere gatxetak ero hasi dira saltzen, ez? Sukalde txikietarako, ez? Gero eta gehiago guzti ditu paretetan itxatzita dauden, honek espeziak eta izateko gaiuak, gero... Labanak eta jartzekoak, gero honek adaskak eta honek zintzilik eukitea, gero beste batzu beba daude film eta aluminio papera ere biak ere horrek zintzilik paretan. Hori, ikusten, ezagutzen zu Miguel Maldonado? Ez. Humorista bat, eta berak esaten zauen, betxu, jende asko ematen dagoa aberatsa dela. Baina zuk zure sukaldean jartzen bazu, kasola bat, beste baten gainean dagoela denka jauta, ez zara hain aberatsa. Eta egia da, hor, oin armairu batzuk eta saltzen ditu, oin modan daude, holan gurpiltxoekin, ataraitean dituzula gauzak, eta hor jartzeko, platerak eta ero barrura sartzeko, eta errexago, horrelakoak, gero badaude, sartaiak eta gero holan sartutan pin gainean izateko, gero eta gauza gehiago, hor azkenean Tetrisean jolasten jakin behar da pixka bat, eta hoiekin moldatu etxen dagoen toki apurra. Eta ni beti esaten da, zerbait ikusten baduzu ez duzuela erabiltzen urtebetean, zenbat gaiu dauzkagun etxean ez ditugunak erabiltzen, saldu. Oparitu, erointzazuen nahi duzuena. Baina, sobera dago. Hori arropakin basaten jatela. Zukaldeko gauzekin... Nik arropa... Nik dana ere, arropa... Gaina, ja fase batean patri, nire arropa, nire semeen lagunei eman aldia da. Baina nire seme txikiari, Hau da, enekok, beratzi 10 urte ingo dituela, ja dagoeneko datorren urtean nire arropa erabilialko du. Eneko handia da, ez da... Ni txikia naizela, eneko oso handia, baina badakit nori emango diodan erropa, eta ero enekok ekiri utziko dio. Dana, erabilita. Eta hemen entxalada prest, atara 2 sardeska, jarri dut ospinolia gainetik, eta listo gure leka eta otarrainxka entxalada.
Nola itxoskoa, handik? Ni hemen ere naiz, guk etxean iten duenean olako ensalada nik ite dut. Alde batetik dana otarrenska, ni bakarrik otarrenska gustatzen zait. Eta bestaldetik beste guztia. Ez, piperrak eta patatak eta zaizki gustatzen, bakarrik otarrenska. Hori jende askuri, nik alergia da bibaztea. Batzuk oso. Zeran haulan batera, be? Oso ona. Itzela. Eta udarako, beste ideia bat, barazkiak eta jateko fresko-fresko, eta gozo-gozo. Fresko-fresko, gozo-gozo, eta gauza bat, entzeladen espaitxoso botatzen ospinolioa, adosula, oskaioan utzi, eta gero, egunian bertan jan baino lehen. Hauran, osatu, eta listo. Ez egun bat, manjaku, zigor, guztu horretzen daia. Astearen erdia, aste azkena, bi errezeta berri, eta kontu pilat, hemen, txorien. Torri zuzitza.